bakearen uso faltsu denen aurka. Justizian dago herrien oreka, askatasunari ez biderik uka. Herri honek bere bidea badauka. Bakezaleak gara, bakea nahi dugu. Bakezaleak gara eta bakean bizi nahi dugu.
26an inguru hau mugitu zen, ta herritarrak kanpo indarren suzko eurietan hiltzen. Gaur 98 urte dira, zetozela gu zuntzitzen. Naizta gaur egun gu aurreraka, oigaren orain bizitzen. Zarata ura izildu arren, memoria ez da iziltzen. Gaur oroitzera etorri gara, sua eta bomba jasa. Gernika izan zen orduan baina, gaur egun deitzen da Gaza. Historia ere ziklikoa da, haze aitzaki eskasa. Borobilik ez memoriak dauka, gezi handi baten traza. Norabidea markatzen duta, ezin da mugatik pasa. Zibilen legez hainbat gudari bota zituzten lurpera. Republika bat kenduz igaroz, frankismo luze batera. Gaur egunaren realitatean jabe behar da norbera. Ez delako gure gana buelta, gerra hartako galera. Espainialdean ikurra baita, erasotzailen bandera. Eraso hoiek jasan ostean, gure herriko hainbat tokik. Gernika da orain tragedia bat, izan zenaren biopik. Berrarmatzea ez da irtengo, hemen gaudenon ahotik. Utxalki gerra.
Bueno, ez da giro, ez da? Imagina, holako zozer kanpin denda baten eta bomba artean gaur egun Palestinak bizi da bemun. Bueno, nekeza egiten da hitzak batu eta zerbait jostea bizi dugun egoera adierazteko. Zer esan dagoeneko, esan ez danik, zuzenean telebisatutako genozidio ankerraren gainean. Zer esan hori elikatzen ari direnez. Zer esan gerra, heriotza, negozio iturri bihurtu nahi duten madarikatu ez. Zer esan humanismoaren triskantzaz. Hitzek ez dute ematen. Beraz, ekintzara pasatu beharra dugu. Mobilizazioaren garaia da fasismo impuneari frenoa jartzeko. Mobilizazioaren garaia da bake justuaren alde egiteko. Bai, bakezaleak garelako eta bakean bizi nahi dugulako. Baina justizian oinarritutako bakean. Gaur, Fuad Baker Euskal Herrian bizi den abokatu palestinarrak piztu dau beste batzuen artean zirena. Aste honetan bere zenideen artean 5 izan dira erailak. Aritzondotik Olibondora egindako zubi bat eraiki dugu gaur ere. Fuadek justizia aldarrikatzen dau. Eta bere esanetan justizia bombardaketak baino indartsuagoa da. Ba ala bedi. Behera gerrak, gora Palestina. On, Xisko Garzia gengo dau berba, bera da Ateneu Labaulako Lleidako talde memorialista bateko kidea, da gugaz anaikideetasun harremanetan dagoena azken urteetan. Eskerrik asko, Sabin. Kaixo, Gabon. Ara fa aproximadament un segle, diferents feixismes es van estendre per tota Europa i pel món, sembrant la barbàrie i el dolor arreu, com bé sabem, a Lleida i ací a Guernica, on avui commemorem el 88è aniversari del salvatge bombardeig de la Legió Condor. D'aquells assassins en resten els hereus, des del Satxo passant pel 1 d'octubre i fins les infiltracions policials a l'esquerra independentista, continuen fent servir les eines repressores d'un estat tirà i opressiu. I veiem com tornen a ressorgir per tot arreu i s'acarnissen amb les minories i les més febles, com ara les dones, les migrants, el col·lectiu LGTBIQ+, i altres, arribant a l'extrem d'exterminar tot un poble, com podem veure el genocidi que Israel està perpetrant de forma continuada, però molt més intensa ja fa any i mig, a Gaza i tot Palestina, amb el vistiplau d'Occident. Davant d'aquesta barbàrie, les antifeixistes no podem restar impassibles i hem d'activar la solidaritat entre els pobles per aturar-los a base d'internacionalisme, com ja vam fer fa un segle. És per això que avui com ahir cridem ben fort feixisme mai més enlloc contra ningú. Gabon? Eskerrik asko etorri guzti hori, ze benetan gogoa behar da gaur egoteko. Baina egun honetan egotea komeni da ez, egon beharra izango litzateketan ontzako olako gomutan ez. Hemen Gernika-Garretanetik urtea eta arrematzago pentsaten aktibidade hau, herri hau batera bombardek intuztela danok, eta horretik arregintzen gara barriko talde kultur, talde guztiak batzen eta horrekaz ospatzen ez. Gomutatzen Gernikan izan zen hau dela 98 urte. Eta horren barruan, orain, eskatuko jatzuena da, Gernikako arbola kantatea gugaz, baina ez kantatea bakarrik, dantzatu behingo dabe elaialaikoak. Segaitik hartzen dugun Gernikako arbolarena, nik uste dut Gernikako arbola ezer bada da justo Gernikan gertatu zaneren kontrakoa. Hau da, hemen arerioak, ulertu ezina, eta gu ezer ez dugu ez onurik, ez historiarik behar, elkartasunez
funtzionatzeko. Eta horregaitik, arbolapean batzen ginen, eta arbolapea ezer bada da akordioen kontua. Leku guztietan, antzinako kulturak, arbolapeetan eta alako tokietan batzen ziren, eta guk mantentzen dugu. Eta bardintzo esker zen izkumakoak, baina hortze, arbolapean batzen ginen, eta Iparragirrek Duran karlistadatan, Durango nentzun mandoinua, espata dantza bada, garaien daranko handino dantzatzen den espata dantza da. Orduan, pentsatu duguna da, espatak ordez kandelak erabiltzea, eta danon artean Gernikako arbola kantatzea. Dantzatu eta kantatu. Eta horretarako, hemen gauz errektekiko txistulariak, eta gure kantari bikainak, eta eskerrik asko etorri zarien hori.